herria agintari eta ordezkariok, berdintasuna, justizia eta gizarte politiken sailburua, sailburuok, emakunderen zuzendari eta arduradunok, jaun andreok, arratsaldeon. Zorionak berriro ere gaurko sarituari Koni Karrantza Castrori. COVID-19ak eragindako egoera berezi honetan elkartzen gara eta bereziki eskertu nahi dugu zuen guztion parte hartzea. Zorionak, Koni Karrantza Castro, en nombre de todas y todos. Agradecemos tu aportación, ejemplo y compromiso a favor de la igualdad con mayúsculas. Igualdad con mayúsculas. Aportación personal, ejemplo colectivo y modelo de compromiso de vida para nuestra sociedad. Zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko emakume eta gizonen berdintasunari eguneroko lanarekin egiten diozun ekarpenagatik. Konik ondo daki zein luzea den berdintasunaren bidea. Ondo daki gizarteak eta pertsonen arteko harremanak ez direla egun batetik bestera aldatzen. Eguneroko lana behar dela gizarteak aldatzen joateko. Gaurkoa egun egokia da Euskadiko berdintasun politikek egindako bidea goraipatzeko. Egun egokia ere publikoki adierazteko Eusko Jaurlaritzak bideak zabaltzen eta bide berriak eraikitzen jarraitzeko borondatea duela. Gure gizartearen eta beraz Jaurlaritzaren lehentasunezko helburu estrategikoa da emakume eta gizonen arteko berdintasuna sustatzea eta indartzea. Gauza asko aldatu dira azken 32 urteetan emakunde sortu zenetik. Administrazioan berdintasunaren aldeko egiturak sendotu egin dira, gauzatu egin dira. Hainbat tresna sortu dira eta berdintasun politiken arkitektura eraiki da. Tresna horien artean garrantzitsuenetariko bat 2005. Urtean onartu zen berdintasunerako legea da. Mugarri bat izan zen. Legealdi honetan, lege honen eraldaketa onartzera goaz. Duela 25 urte pausu garrantzitsu bat izan zen. Orain ere, beste pausu handi bat eman nahi dugu. Beti ere, norabide berean, berdintasunaren alde eta emakumeen kontrako indarkeriari gabeko gizarte baterantz.